Alan Griffin musikari irlandarra zena hobeto ezagutuko dugu gaur gure gonbidatuaren oso hurbilekoa, besteak beste Alan nolakoa zen kontatuko digu. Gurekin da Alan Griffinen bikotekidea, Kontxi Irizar. Kaixo, Kontxi, arratsaldeon. Arratsaldeon, Kontxi. Ongi etorri. Ongi. Eskerrik asko. Bueno, Kontxi, 4 hilabete pasa dira abenduaren 5ean, hiltzen Alan, zer moduz zaude, zer moduz zaudete etxean? Aldan ondona, aldan betire aurrera begiratuz, alaxe nahi zonda behar da. Eta jende asko hemen, jende asko Irlandan, zen nahi dana bikoiztu egikentzat, dana, handa hemen. Eta famili giro ona, lagunak ebai, horrek asko launtzen du, zuloa ikaragarrie, behar bezalako bat ez dau. Eta hortantxe, denbora pixka eta berre gauza bere lekun jartzitun. Goazen denbora ipatu duzu da, goazen denbora natzera, Kontxi? Nonta nola ezagutu zenuen zuk Alan? Nik Alan ezagutu nuen, 83, Dublinen, ni inglesa ikasten nahi nintzen, oper bezala etxe baten deon, nire laun handi batekin jo nintzen, Irene Aldasoro, itzultzaile ospetsu eta saritua. Eta biok eginen inglesa ikasten, eta Iruñako laun baten bidez ezagutu gendun Alan. Eta ondo zatu ginen, eta hortik beak bere ikasketatan doktoratutza inaizon Pio Baroja buruz, eta zebilen, baudan, igual, espainola ordu, gaztelania ia desente manejatzen zon, eta piskatori freskatu, eta doktoratutza lantzatzeko asmotan daula, eta Madrid, esan, Madriden udan bero asko iten du, etorri, ostira asko zatxeginagoa da, eta ala etorri zan, bilabeteko porrako pasatu, eta ikusitzon, eta asko gustatu zitzaion. Eta orduan urrengo urten ia, excedentzia eskatu lanen, eta etorri zan pare bat urteta, bera zer onola, eta seitun topo intzon, hemengo folklore, gero parekotasun asko hau berdea daurare bai, mendik, gero jende oso ezberdinekea, baino, hizkuntzarazok handa hemen, folklore gero, ero izan, tokatu zitzaion, jende euskaldun arten eotea, folklore zautzea, jaialdita jun, oskorri, olako jende zeak eta ikusi, eta gustura jontzan, eta gero ia barrun sartzen zen. Irlandazko aizezko instrumentuak jotzen aditua zen, benetan jaioa zen. Bai. Hori benetan zetorkion, barruti zetorkion gauza. Bai, horian gaina oso ohikoa da, esan jendek soinua eta tabernatean da oso aixe jotzen da, eta bea, etzan ikaragarrizko soinu jolea etorri zanen, osea, jotzen zon daula, baina gero hemen benetan sartu zen, eta ordu asko sartu zion, eta ikusi zion aukera asko, eta orduan eintzan asko zabaldu. Osea, bere jotzera, ezaupera, angoare paren, ematen zituen, bik paren ematen zituen, angoa eta hemengoa, eta orduan hemen denbora bazon, gogoare bai, eta gero soinu jole inguru oso aproposa. Eta aukerakin, zeatan jotzeko, emanalditan jotzeko, grabaketak iteko, eta hori Irlandan ez zon izango, zean soinu jole asko da. Eta hemen irudietan ikusten dugun bezala, ez da, albokaren sustatzaile eta ikertzaile handia izan zen? Bueno, albokarena oso gauza bitxi izan zen, zebeak, eak sortu zuen taldeek beste izen bat izan balo, alboka izena izan beharren Txandogorritxu izan balo, barduan alboka txon joko. Beak alboka zon ezautzen, zertzane, eta gaina, itxuraz, iruditzen zitzaion pixka, eta kurioso, papo guztik ezatuta, baina, alboka izenakin, eta gaina kanpon harrapatu zituen esan ez zein da albokari, eta ez dago albokaririk, eta orduan, derri horrez helduin behar, eta heldu zion, eta gero, arrasartu zitzaion, ikusi zon hain mugatue, hain primitiboa zala, hain pieza gutxi, ez zuela ezer, eta segizki pasatzen zuen beti tonuz kanpo zerelako, desafinauta zerelako, eta orduan, basizan ikertzen, besta batzukin batea, eta osez, lutierrak arreke asko, bik asko otzatu zien, saiatu zien, orduan, lortu zuen afinatzea batetik, sufrimentu ikaragarri izan hori, eta orduan, afinatu goiotea batetik, eta gero, 6 notako mugatu ezan instrumentu bat, iaia orkesta baten jotzeko baina instrumentua jartzea, eta orduan, hor asko ibilizien lantzen, eta
Eta beha oso arroza, eta gero horrekin batea, nola esan nahi den, mugak zeuzken, 6 nota eta gutxi eta repertorik etzeon, da orduan, afinatu eta taldetan jotzeko modun eta batetik, gero, egin zuen beste alboka luzego bat, doinu egetxi eta soinu arrunt hori dauken hori bapiskat domau, eta gero horrena izaten zen, izintzona saiatu zan, repertorio hori zabaldu. Orduan, 18 piezatatik, ozta izen baizero jostu, gero liburura eta zon, 353 gehien bat esateko horik, eta nahitu zuen guztik eta segi lanen, eta gainea ez fandango harinaren porrusalda baizik, balsak, tangok, soinu irlandarra, edo eskandinaviako soinu jotzeko aukera ematen zola instrumento, osake mugatu etzala. Orduan, hori da nik uste albokarik asko eskertzen dioten zerbait. Albokaren inguruan uniberso berri bat ikertu eta sortu zuen berak, alboka jotzen ikasteaz gain, euskaraz ere ikasi zuen? Bai, hombre, beharko. Beharko, betzeon besteik. Lehenengo etorri zanen ere, euskaldun pixu batea etorri zan. Eta orduan behak esaten zuen, nik nabaritzen dut euskara erdera zaitzeatela, ze erdera ulertzen dut, eta euskara fonetikoki oso antzekoa da. Orduan, pasatzen ditzen ulertzetik ez ulertzea. Osake, guk euskera ziten gendunen, beak etzen ulertzen, eta erdera ziten gendunen, hobeak iten zonen ulertzen. Eta orduan, ikusi zen, euskara egunerokotasunen erabiltzen zala, eta esan zuen bonez naiz oztopo izan nahi hizkuntzakin. Bea ere dator, gaeliko herri, arazo berdine daukien herri batetik. Orduan, esplikazio handik eman beharrik etzan egon. Beak konturatu zen, esan zuen, ni giro euskaldun baten bizi naiz, orduan, nik ez dut oztopo izan behar, jendek nikatik hizkuntza aldatzeko. Eta orduan, seitun hasi izan, oso ikasle Ramoni etxe beste oso ikasle hona izan zo, jarri zion aditza eta deklinabidea eta dana bere lekun, hauzkak erare seitun behar oso perfekzionistea zan, eta orduan, hori. Gero ikentzona zan, klaro, euskara itzeikia gehiago kostatzen zitzaion erdera bego ikentzolako, eta orduan bazan belarri prest perfektua. Ona, ez da? Erki. Inok etxeuken kuidatu ilbea zeolako hizkuntza aldau behartzanik, erantzun motzak edo umek balimazaren ingurun euskara zikentzon, erantzun seriogo bat eman bar balimazon, erderara pasatzen zan. Edo beste alderdin, kontzertua jaialdi bat balimazuken, frantsesatzen ditzeiken, orduan, Ramon etxezakin da, Ramonekin da hori danakin, euskara, edo jendekin. Orduan, euskara zikentzon, frantsesatzek ilako. Orduan, eta gero, baladatan ere, dana euskaraz lantzen zon, euskalki guztitan, zuberoko euskalkin, ez da ezer, asko, eta idatziz, eta aldenporakin, da beak euskaraz manejatzen zon, beha oso komodo zen baita. Sekulako lan egin zuen hor, ikusiko ditugu bere irudi batzuk, Kontxi hor Donostian bazelako Azul Kristal izeneko paf bat, orduko irudi batzuk ikusiko ditugu, begira, hemen, gaeliko zizketan ere bai, musika jotzen ere bai, hemen txe. Gaelicos. Tá méid an seo agus tá an crack agus an scléip agin, agus dá an dóní, machara, an dóní bertarig bertara, go mai an mahagi freshen. Ona, zuk ulertzen diozu? Ez, nik hitz batzuk, baina eske Irlandan, ez balimazare giro jakin batzutan, apenas, soinu ere ez tezu entzuten. Hitzen batzuk ikasi ditut, noski, eta noiz haidien gaeliko zero konturatzen naiz, ez? Baina nire ingurun ez daiten. Eta, baina badauzket launek, gauza odan ala eta, dela, amaizkuntza gaeliko daukienak, eta noskenik zerbait esateko modun edo daukianen, hori baskerrak edo kaixo edo hori danak, bai. Andoni eta bertatik bertara hori ulertu dugu, Amaia. Hori berri. Andoni aizpuru. Kontxiatxaldeon, eta naipatu duzu ez, hemen bazuela denbora izan zuela, bere zaletasunez gain, musikaz gain, aurkitu zuen bere laguntaldea, ez zitzaion zailtasunik sortu hemen egokitzeko? Ez, ez, gaina beti, beha oso plazagizona zan, ironia asko zeuken, bere umorea beti izan da, baina gaina umore hola pixka zeharkakoa, pixka gallegon modura, hori zeak dauzkie, zeltak edo, ez? Baina eraberen gero, behaz, lotxatieta zan, eraberen, esan nahi zet. Orduan, ze girotan zeon eta bere gustoko girotan, hori, erabat, eta orduan,
seitun, konektau zon, etorri eta, suerte handi eukizon, etorri eta 2 urtera edo, baia txominda maia, Ganbarako kinta, Fari, Irlandar, Euskal, eta izer, eta Josean Goikotxeare, ez da egiten 18 urte ez da izertzuzken, ez autu zonen, ja hor jende kuadrilla batekin, sarrotegik, ja hasi zien, hor giro bat sortzen, eta bueno, zeon, baitzen bezala. Eta gero, hango alderdira berriz, nolabait faltan bota edo, klaro, euneko ez dakizu inen, ez? Errun, han Irlandan oso esanguratxo da, eta behantzako importantea, handare taberna junda saiok, musika saiok, eta hemen hori, hemen goaz programa, partitura, instrumentuk, eta horren hemen nintzen, hori, Azul Prizalen nintzitun 6-8 bat urte, asteizken edo, ura bihurtu zen Irlandar paba, osak, ospakizun danak, eta turismo bulegotik ere, Irlandarrak esan, bai, jontzaitezte, eta ura bihurtu zen, ez? Eta gero ondoren, Hernanin ere, fiskal tabernan ere gauza beha. Orduan, beha oso Irlandarra zan, oso, zan bera bizena bezala, Alan Griffin baino zan Alan Irlandarra naiz, hori joten zan bat abesten atzetik. Baino, eta bere kultura ere esan nahi dut, ez? Orduan, biak nahik oso paren ematen zituen. Irlanda urtero joten zan, ni ere asko jun izan du naiz. Horrek ere pentsatzen dut. Osa, bion artean ere nahiko horreka zertu dugu, ez? Osa, nik beha hemen nolabait babesten on, eta Irlandan, beak ikusten zian bere Irlanda, mendebaldeko Irland politia, bere begin bidez ikusita, eta ean sakonekoa, ez lauze politia ez dakiz, baizik, sakoneko jendea, egunerokotasunen, ez? Eta orduan, horreka bat genduen. Osea, beha hemen etzan kanpotarra, eta nian ere ez nintzen hain kanpotarra sentitzen, orduan, hain ezberdin egizan da biok, baino bai.